Mozilla, bigarren postuan zaude Gipuzkoako itzuli honetan, zea hurbiena zaudena Ibai Azanzarengatik, nahiz eta ia minutuko errenta duen zuregandik, beraz zuzea lehenengo aukera, bota behar duena bihar errenta hori berreskuratzeko eta Gipuzkoako itzulia irabazten saiatzeko, estrategia on bat planteatuz. Biharkoa gogorra izango da. Errenta minutuko da, baina gaur oso gogorra izan da, eta bigarren postua defendatu, eta balin bada irabaztea, baina atendan. Gaurkoan nola joan da, gogorra izan da etapa, nahiz eta mendate gogor bakarra egon, egun osoan zehar oso eskar juntzeate, beraz gogorra egin da gaurkoa. Bai, lehenengo bultan saietu dugu atakatzen, baina ezin dugu eta gero portuan egin dugu alduguna eta ez da. Azkeneko Gipuzkoako itzulietan ikusi dugu nola urte askotan azkeneko etapan erabaki da itzulia erasoekin eta horrela seguru jokatuko duzuela, ibilbidea ikusita nun lehiatu daitekeela uste duzu? Bilera oso gogorra da, eta uste Aztirian igual selekzionatuko dela pelotoia eta gero Barbarisen dena apurtuko da eta irabaztea saiatuko dugu eta Zorionak eta sortean. Eskerrik asko.